Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Ustekabea. Begira! Hori bai, ur gardena, ispilua ematen du. Ai, lore pila dago. Amona, Clara, begira, lore derrak daude hemen! Bai, bagoaz, zaude, Heidi. Heidi bezala ibiliko banintza, Amona, zoragarria izango litzateke batetik bestera ibiltzea. Lortuko duzu, Clara. Zuti jarri zinen gogoratzen zara? Bai, baina oso zango aulak ditut, eta min ematen didate. Lasai, pixkanaka indartuko zaizkizu. Entzun, Clara, onaino igo nahi duzu noizbait zeure kabuz, ezta? Izan ba, ausardia eta kemena. Bai, agintzen dizut, Amona. Egun zoragarria pasatu dut gaur, eskerrik asko. Eman eskerrak zure lagunei, Clara. Ragaseko bainu etxera joango naiz, eta antxe geldituko zure berri honen zain. Nahi duzun bezala, agindu idazun ikustera etorriko zarela. Bai horixe, noizean behin etorriko naiz zenbat aurreratu duzun ikustera. Gainera, biok egunero idatzi behar didazue zer egiten duzuen kontatuz. Egunero? Bai, hitz batzu besterik ezpada ere, horrela dendena jakingo dut, konforme? Konforme! Clara, ondo idazten erakutsi behar didazu, nire gutunak ulertu behar ditu, Amona. Bai, Heidi, egunero idatziko dizut, Amona. Hala espero dut, Clara. Eta ziur nago, gutunetako batean zutitu zarela kontatuko didazuela. Clara. Aurki esango aldizut. Zain edugiko nauzu bihotza. Bai. Jesen jauna, Heidi, ikusi arte. Andrea, lasa joan zaitezke. Itzuli dira! Zatoz, Lambrola, landi egin duzu, ezta? Hemen nago! Kaixo, Pello! Kaixo, Pello! Polita! Entzuidazue. Zer, Amona? Ideia eder bat bururatu zait, ea zer iruditzen zaizuen, festa bat antolatuko dugu. Festa bat? Bai, agur festa, goxoki asko aterako ditugu. Pello, berri honak zuretzat! Berri honak? Pozik jarriko zara, Pello! Ta zer dira berri hon hoiek? Amonak esan du? Ez diozu esan, Clara! Ez? Ez du behar arte jakin behar. Ulertzen dut. Sekretua da. Beste sekretu bat? Zer da oraingoan? Ez dizugu esango, bihar arratsaldean etorri Dorflira. Bai.
Agur ba! Eta zer egin behar dugu ba, Dorflin? Ikusiko duzu! Eskerrik asko eramateagatik, seguruago noa zurekin edo aitonarekin herritarrekin baino. Beti eramango zaitut orduan. Aizu, ta zer da sekretu Pello, hori? eskerrik asko. Izugarri ondo pasatu dugu aintziran. Ez horregatik. Ta zer da? Tira, erarki, bihar arte. Bihar arte, bai! Bihar arte, agur! Zergatik zazorren laster? Nire zain daudelako. Gu goizean goiz jaitsiko gara. Goizean goiz, zertarako. Festa antolatzen lagundeko? Ez da beharrezko. Jaitsi arratsaldean Pellorekin. Ez duzu guk laguntzea nahi. Zergatik ez? Zuek ezustekoa eman nahi diozue Pellori. Horregatik ez diozu ezer esan. Utzi da zuen niri ere zuei ezustekoa ematen. Konforme? Ederki nahi duzun bezala, amona. Bihar arte itxaron beharko duzue. Nahi duzunean. Tira, arre. Agur! Gabon pasa, amona! Gabon pasa! Amonak ez ustekoa eman nahi digu. Zer bururatu ote zaio? Ez dakitze izango da, ez da nik ere. Aizu, Clara. Zer? Nik uste dut oso ideia una dela Amona Ragaseko bainuetxean gelditzea? Bai, baina... Zer duzu, Clara? Zesan bertzen idan. Amonak bainuetxean gelditu nahi du, uste duelako nire zangoak laster sendatuko direla. Ez da ala? Bai, ala espero dugu denok. Eta zer gertatuko da, sendatzen ez naiz. Zer diozu, baina ikusiko duzu nola sendatuko zaren, altxatu egin zinen, zutitu egin zinen. Baina... Etzenuen egingo hobeto gonez pazina, saiatu egin behar duzu berriro, nik lagunduko dizut. Heidi. Zer? Sendatuko naizela uste duzu benetan. Noski, ziur nago, ziur badakit. Heidi. Klaratxo. Ikusiko duzu. Zuk uste, benetan lortuko dut ibiltzea. Bai. Ondoloen, Heidi. Bailarretara joango gara Pellorekin eta gero batera jaitsiko gara herrira. Hobe duzue, ez igo. Zergatik? Clara nekatu egi egongo da ta gero herrira jaisteko. Eta entzun, bihartik aurrera zango ariketak egingo dituzu. Zango ariketak? Saiatu behar duzu. Ze? Zutik jarri? Pello, ariketarik gabe ez du inoiz ibiltzea lortuko. Clara! Generala, ator pixka bat lehenago arratsaldean eta elkarrekin jaitsiko gaituk. Aupa! Ederki, tira arratsaldera arte, bai, aio! Gero arte, Pello! Ta nola egingo ditu zango ariketak? Ikusiko duzu bihar. Zango ariketak egin behar dituzula esan du? Bai... Aizu, Heidi. Zer duzu? Nik ez dut uste egunen batean ibiliko naizenik. Ba, nik bai, aitonak ala esan du eta berak ez du inoiz utxe egiten. Pixkanak hasi beharko duzu, antxumek bezala, lehenbizi zutitu egiten dira eta gero oinez hasten dira gauza bera egingo duzu? Badakit, neska txiki bat banintz bezala. Bai ba, altxatzeko gai bazara horrek esan nahi du ondo zaudela, baina ibiltzen ikasi behar duzu. Ai, zaude! Oh,
pixka bat. Eta orain? Ongi, proba dezagun. Ezingo dut. Ea ba, heldu niri, Clara. Zer? Heldu idazu ondo. Ezin naiz altxatu. Segi probatzen. Ez dut nahi beldurrak nago. Clara, mina duzu? Gaizki zaude? Barkatu behartu bazaitut. Ez dio axola. Ezin naiz zutitu. Bai, Clara, kontua da nik ez dakidala nola lagundu. Utzi dazu atxeden hartzen. Nahi alduzu esne pixka bat. Bilanoa! Ibiliko naiz egunen batean. Eskerrik asko. Aizu, Clara, nahi duzu berriro probatu hobeto laguntzen saiatuko naiz. Ez, gaur ez. Aitonak esan du bihartik aurrera egingo dudala. Badakit, baina... Heidi, zer uste duzu prestatuko duela amonak gaur gaueko festarako? Ez dakit, baina jostagarria izango da. Zuk ze uste duzu? Nik ere ez dakidala. Ikusiko dugu festara joateko irrikaz nago. Eguzkia goigoian dago oraindik. Gaua izatea nahi nuke. Badirudi gaur eguzkiak ez duela zerutik joan nahi. Ai, alferrik da hemen zain egotea. Belara emango diot txuriri. Txuri! Txuri! Oso goiz data! Kaixo, polita! Txuri, zatozte denok lasterka etxera! Pello, ordua da? Bai, preso dete? Bai. Etzak denborarik galdu. Ez. Heidi! Agur, txintxoak izan! Guazen! Pello, oso goizator gaur. Bai, Arratsaldeon, Kaixo. Pello. Kaixo, arratsaldeon! Zertara etorri ote da Heidi? Oh, eta zaharra. Nora ote doaz, horritzekoa, ze gertatu ote zaie? Ze gertatzen da, Pello? Ez dakit ba, zer ba? Andrea Alemaniarra erosketak egitera joan da Maienfelera. Festaren bat antolatzen ari da nonbait. Zer? Ni ere festara noa gonbidatu egin nau. Gonbidatu hau? Bai. Bizkorri bili ba, Pello. Oa, arduratuko nau kauntzez. Gonbidatu haute. Oa ba. Benetan esan duzu, eskerrik asko. Pello gonbidatuta, ze saltxatan sartu ote da. Heidi, zer da?
Heidi! Kaixo! Zertara zatoz? Festa batera? Begira ze polita. Ai, zora jarria! Pello, Clara! Bizkor! Begira! Oso ederra da, argitxo pila! Argi mordoa, eguna ematen du. Oh, kaixo, garaiz etorri zarete. Az dadila musika. Aurrera, aurrera denok. Guazen, Aitona. Bai. Posten nauzu etortzeak. Mil esker gonbidatzeagatik. Gonbidatu? Aitona, zeure etxean gaudeta. Arrazoi duzu. Amona, nire lagunak etorri dira, sar daitezke argitxoak ikustera? Bai, jakina. Sar daitezela zuen lagun guztiak. Jateko ugari dago denontzat. Zatozte denok aurrera! Saiatu ez gehiagin ekatzen. Saiatuko naiz eskerrik asko, Aitona. Ez horregatik. Ze eder dagoen dena, oso ondo apaindu duzu zoragarria. Amona, Clara, nire lagunak dira. Hau Hanna da, Fritz, Erik, Jon, eta zu, nortzara zu? Berta da, Eskiller jaunaren alaba gazteena. Berta! Tira, gonbidatu gehiago ditugun eskero, jateko gehiago prestatuko dut. Lina, ekarri aulkiak eta platerak. Bai, zezeman, Andrea. Begira, Heidi. Eta jase egin zuen, ez dakik non sartu den, alaxe gertatu zen. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Atrapatu zaitut! Jolastuko gara harrapaketan? Zure txanda! Antxumeren bila guazen denok horrika! Osondo! Nire txanda! Harrapatu zaitut! Hemen txena gozez harrapatu pello! Antxumearen bila guazen denok horrika! Gaiztoak, ez joan hain urruti! Harrapatu zaitut! Hora zure txanda! Clara, eurekin jolastu nahi duzu? Esan. Bai, Oso gustura dabiltza aurrak. Joan dira denak, nahi duzu jaitsi? Zer diozu? itxaron dezagun pixka bat. Nahi duzun bezala. Begira, ikusten ze pozik dauden. Esan, ez zenuke eurekin jolastu nahi. Bai, baina... Zeure esku dago ba, Clara. Benetan sendatu nahi baduzu, ibili nahi baduzu, ahaleginak egin behar dituzu lortzeko, borondate pixka bat jarri. Lortuko dut. Ziur nako. Entzun ondo, zure zangoek ohitu egin behar dute mugimendura. Eta ez dira mugituko gogor saiatzen ez bazara.
Min ematen dizute badakit oso zaila da, baina ez galdu itxaropena, adore handia beharko duzu. Adorea? Jakina, ba, bihartik aurrera hasiko gara ariketak egiten. Bai. Nik aurkitu dutan txumea! Aurrak, afaria prest dago. Ederki, jan nahi duzuen guztia. Pero, bonitiago, Jan. Mendira doaz tipillapa, ambizida gabiraia, elurra mara, ta txoria kanta ta kanta. Amona, laster arte. Agur, Clara. Zure berrien zain edukiko nauzu. Gogor saiatuko naiz. Eta gogoratu zer agindu didazun. Ez ahaztu, Clara. Amona. Agur, Heidi. Agur denoi. Agur. Agur, Amona. Agur! Amona, agintzen dizut. Laster idatziko dizut zutitu naizela esateko. Agur, Amona, agur!次回アルプスの少女ハイジ、立ってごらん。お楽しみにね。Txipiti, txipitxapa, agurrezateko unea da. Hurrengo atalean, bertan izango dituzu lagunak. Mendiarte jolasean pozik, Bello Heidi eta lagun guztiekin. Tipiti, tipitxapa, gure